Ongi etorri guztioi. Bueno, Durangaldeko telebistan gaude biok saioan eta gertu dauzkagu Sanblasak, aurten nobedadekin gainera. Eta horregaitik eta horretarako nobedadak jakiteko eta ber zelan datozen Sanblasak eta beste gai batzuetaz hitz egiteko baita ere, gaur Mikel Urrutia gonbidatu dugu, Abadiñoko alkatea. Mikel, zen zaude? Apa, gaixo. Ondo? Dena ondo? Ondo. Bueno, aurtengo Sanblasak nobedadekin datoz, ez? Bai, hori da. Nobede onak eta txarrak edo denetarik? Bueno, gauza desberdinak. Gauzak datozen moduan hartu behar dira, ez? Hori da. Bueno, lehenko eta behin argi iztea, urten bai Sanblasak egongo dizela. Zalantzan egon da, norbaitek zalantzan jarri Bueno, da. jenteak ez dau jakin izan, entzun dauen dermatosiaren gaiarekin, behiak eta idiak eta ez direla egongo, bakoitzak bere irakurketak egin dauz, eta orduan, bueno. Eta pentsau izan dago, aurten igual ezila egongo? Batzuk ezela egongo anadurik, beste batzuk igual azokarik ezela egongo. Orduan, bueno, nik uste dut jende gehiena badakiela, aurten ere bai, 2026an, Sanblas azoka eta Sanblas jaiak hau gingo dugu zela. Eta, bueno, Sanblas jaiak, gainera beti bezala indartsuak, Bizkaiko eta Euskal Herriko lehen sektorea lotutako azokarik garrantzitsuenetakoa izan da orain arte, eta aurten ere, holan izatea espero dugu. Bai da egia, esan dudan moduan, dermatosu nodularren ondorioz, hori, behiak eta iak ezin datorri, baina... Behiak bakarrik edo... Bai, bovino vacuno. Bovino vacuno. Bai. Orduan, asuntua da, orokortasun baten ikusita Sanblas azoka, bueno, hori da portzentai txiki bat. Badau beste hainbat jarduera, adibidez, nekazal azoka, ekoizlen kosa, azoka, makinaria eta bar, eta hori guztia, orain arte bezala, izango da, gainera eskari asko egon dira, eta, bueno, azkenean ez dira sartu guztiak, aspektu batzutan, artisauen gaian ez dira sartu guztiak, lehen sektorian, jarten diren kaseta guztiak okupatuak izango dira, orduan, indartxo dator aspektu horretatik, baita ere, ganadua egongo da, ez dira egongo animali horiek, baina egongo dira saldiak. Saldiak egon aldiez, ez? Ardiak ere bai, beste animalia batzuk, eta aurten, berritasun batzuk baitugu. Baina dena ferisa den moduen berantolatu izan dozue edo ez? Edo beti izan den moduan? Formatoa betikoa izango da. Makinaria aurrean, esan nahi dut, lehen sektoreko azoka betiko lekuen, eta animaliak beste lekuen, ez? Berdin jartzen dago, ez? Bai, hori da. Kanpotik herria atozen entzako, gutxi gara, betiko irudia izango du Abadiñok, Sanblasegunean, aurten ere. Eta berritasuna dira, batetik, gazta, Euskal Herrian ekoizten diren gazta mota desberdinen tastak eta azalpen bat egongo da, ipiniko da karpa berezi bat horretarako, eta 10 aterritatik ordu bat herrietara egongo dira 45 minutuko saio laburrak, 20 pertsonakoak, eta datozen egunetan jarriko dugu izena emateko aukera. Baita ere, goizeko 11etatik aurrera egongo da, zelaietako jubilatuen aurreko zelaitxo horretan egongo da Artzaitzakurren erakustaldi bat, 11etatik 12ak pasatzen arte, eta baita ere, arratsaldean, ediprobarik ez da egongo Sanblas guztietan, edipola txapelketarik ez da egongo, baina, alderdi guztiok biltzen garen mai horretan eraman da proposamen bat justo Sanblas egune hartzaldean saldi proba batzuk egiteko, eta horre erabaki izan baiezkoa ematea, orduan, arratsaldean hori izango dugu. Eta izango da saldi txapelketaren bat, erakostaldia edo... Izango dira 30 minutuko saio bana, eta bernork egiten dituen untxa gehien, eta desafio bezalako bat. Desafio antzeko bat. Hor, nun? Probalekuan. Probalekuan, barruan? Bai. Guzti hori iruan, ez? Bai, eta baita ere, saiatu izan gara herri kirolen eskaintza bai indartzen, eta orduan, etorriko dira punta-puntako aizkolariak, eta uste dugu bai, eguerdiko eskaintza hori nahiko indartua geratuko dela. Jaiak programazioa iruan asko da, aurretik edo atzetik edo iruan izango da, eta horrengo asteburuan? Ez, badago ostialean, aurreko ostialean, omentzako disko festa bat, eta pintxo lan dastaketa bat, gero larun batean
egun osoko gitarau bat dago, Baskaria, pelota txapelketa herrikoiko finalak, eta gero iluntzan gauean kontzertua daude, igandean badago antzerki bat ere bai, San Blas egunaren ondoren. Badago, Jagoba Errekondo etorriko da, bera ditua da, hortuarien kudeaketan, eta ikusita badinon baditugula hortu publikoa ja martxan, 55 erabiltzaile inguru, eta beraiei eta orokorrean nahi duena entzat, izango da itxaldi bat, apur bat emateko gomendioak eta hortuen kudeaketan. Eta gero 7an, aurten aurreratuko da, idi-probarik ez dagoenez, aurten bildotxaren txapelketa eta gero Baskaria eta aurreratuko da astebete, eta hortaz, San Blaseko aste horretan larun batean aukingo dugu. Orduan dena prez, ez? Aurten gauzak datozen moduen, ez? Hartu bidi, ez? Bai, hori da, azkenean egoera hori desberdina dekogu, baina saiatu gara indartzen eskaintza, apur bat reinventatzen kontzeptu batzuk, eta uste dugu sortu dan eskaintza izango dela interesgarria. Hiruan orduan martitzena, ez? Aurten martitzena, hiruan, ia guraldia lagun dekogun, eta jente asko animatzen da aurten baita ere, ez? Azokarako, lehen sektorerako, eukidozu ez eskaintzak eta? Azokarako, dinote postuetarako eta? Eskariak dinozu? Bai, eskariak. Bai, 83 ekoizle etorriko dira, eta oso ondo, aspektoretatik pozik gauz. Pozik. San Blasaken gainean dekoguz, eta otsailaren 3an izango da, aurten, datorren moduen teaztetuko eta disfrutatuko dugu. Gauza gehiago, baita ere, oin probalekua esan duzula, galdetu nahi dutxut, gero bai hortuen inguruan galdetu nahi dutxut, baita ere, ikusteko ez balantzea, 50 erabiltzen inguru, ez? Probalekua, zelan doa probalekua, zabaldu zen urtarrilaren 3an, izan leike? Bai, hori da. Zabaldu zela, aizialdi leku moduan? Bai, hori da. Aurreko urteko aurrekontu parte hartzaietan, boto gehien lortu zuen proposamena hori izan zen, 1.000 euro bideratzea, bainoko probalekua estalitako aizialdi gune bezala erabiltzeko. Eta orduan, egin duguna da, aurten udaren aurretik egin genuen beste prozesu parte hartze txikiago bat, erabakitzeko 1.000 euro horiek zelan bideratu probalekuan, ezta? Horra, probalekua erabiltzen duten eragileekin eta herritarrekin, eta baita ere udaltalde eta teknikariekin, jardunaldi batzuk egin genituen, eta azkenean 1.000 euro horiekin egin dena izan da. Probalekuko garaetan, bigarren eskaileraren parean ipinida esi bat, zerraitik, azkenean nahiko malda daukatelako eskilarek eta garadek, eta umea gora eta bera ibilita, arrisku egorak sortu daitezke, ezta? Orduan, segurtasuna lehenetzi da, eta hortaz jarri da esi bat, baita ere tarima, lurra, apur bat egonkor egonda leku batzuen, eta orduan aprobetxatu dugu orain San Blasetarako tarima kendu behar dela, enpresa batekin tarima horiek lurreko perfilak eta ondo ipini eta berri bepitzen denean tarima egonkor egoteko. Baita ere aldagela berri batzuk egin ditugu kortan edo parte horretan, gaur egun arte bakarrik izan dugu aldagela bat, eta egia esan gaur egun aldiren herrikirol desberdinetan, vestuario desberdinak izatea garrantzitsua da, sokatirare bai egiten da, emakumezkoak, gizonezkoak, orduan beharrezkoa ikusten zen, eta baita ere materiala biltzeko gune bat, dantzariek eta azkenean gaur egun beste leku baten lokorre behar dituztelako materialak, eta apur bat aspektu guztietatik ikusi da hori dela probalekoa behar duena, eta oraindik hilabete batzu barru jarriko da lona bat, segun eta 6 ardura egin behar den, igual espazioa bitan edo ambiente desbenia sortu behar behar, aukera hori bai emateko. Eta momentu zelan jonda? Posi gauz, egia esan, oraindik hori urtarriaren 3an hasi eta asteburu gutxi pasatu izan dira, baina bai nabaritzen da hori euria eta hotza dagoenean nahiko jente ibiltzen dela, eta jenteak eskertzen da azkenean horrelako alternatiba. Eta jenteak erabiltzen dau? Bai. Eta noiz arte mantendu nahi duzue? Dinot hori, ja guda, doda berria datorrenien, ja bero gehiago egiten da benien, ja jentia egur ez da erabiltzen den beste, ez? Bai, hori ondino zehaztek edoko, baina bai helburua zen hori, ez?
udaberri, ja, esan dugu, maiatzetik urri arte dor, epoko harretan egia esan, pues, igual ez daukain besteko zentzunik gune hori horrela egunero kudatu, aste burutan kudatu behar izatea. Hortu ere bai, oin dela gutxi, gutxi, zan nahi dut, zakit jarri ziren martxan hortu publikoak, noz izan zen? Bai, lehen urtean maiatz bukaera ekaina hasieran uste dut ezakit buruz. Uda ode inguruan? Bai, hor apur bat justu ibili ginen, tomatea eta piperrak eta landatzeko, igual harinago hobetu izaten da, baina hala ere, egon dira urten, hortuetan. Nik ere bai probatu izan ditut, eta oso egon dira. Eta bai, hori, aurtengo uda berri bukaeran, uda hasieran hasi zen martxan, 55 erabiltzaile gutxira bera, eta agian oso pozik gaude. Lortu dugulako, jente batek izatea aukera hori, baina baita ere, askotan herrian lortu nahi dugun gauza bat dela, herri kohesioa eta desberdinen arteko elkarlana eta baten du dela, esan dut, proba pilotu bat bezala, horrela sortu da, azkenean egin genituen oinarriak hortuko puru bat esleitu genuen profil desberdina izan alduen jenteari, behar izan ekonomikoak, adina, generoare bai, horren guzti hori kontutan egin genuen banaketa eta oso girona sortu da beraien artean, elkarrela asko laguntzen dute, auzo desberdinetako jentea, jatorri desberdinetako jentea, eta oso girona ona sortu da. Adintartea? Ze adintartea daukien? Gazteetatik... Dino esan nahi dut, gaztie bai dauz, edo bai, gaztie bai. Gazte dauz eta pertsona nagusiak ere bai, orduan. Osa, denetari dau, naztatuta, esan nahi dut, denetari dau, eta bere luzaia, baina gero partekatzen dituzte, ura hartzeko guneak, partekatzen da, txagola mankomun bat dago, eta materiala hortik hartu behar da, eta bueno, harmonia. Kampoan gelditu zen jantia? Kampoan gelditu zen? Bere momentuan, justo, izena eman zuten gehiago, baina gero formalizatzerako orduan baten batzuk gora atzan geratu zen, eta ia, justo nahiko, exacto... Berrogeita mar, justo. Bai, geratu zen, berrogeita amaboste inguru, bai, eta, bueno, orain, itxaron beharko dugu, fasea bukatzen denan, berri hori izen emateko... Zenbat urterako daukie lusati hori? Bai, printzipioz helburua, 2 urte izatea, eta gero, joatea, deialdi berriak egiten. 2 urterako orduan, ez? Bakoitza 2 urte, eta hemendik 2 urtera, osterare aterako zeinen, osterare, ez? Aukera emateko igual beste batzuei, ez? Bueno, orduan, balentze positiboa, ez? Bueno, mendielara goiez, gero traina mateanara jongo gara, baina, bueno, hainbeste gauza ditugunez. Mendiola, albistea izan da Mendiola, Mendiolako bideko lanak pasan aztian, ziren, ez? Okeres benago, ez da? Bai. Epea nahiko labur esan, ez? Bueno, 4 hilabeteko... 4 hilabeteko epea, ez? Epea dago, bai. Bai, horra azkenean, orain dela urte batzu ja, ikusi izan nola errepidea parte bat errekarantza jauzi izan, bere momentuan tramo bat konpuntu zen, baina, urteak aurrera joan ala, berri hori ondatzen joan da, eta enkargatu genuen proiektuak alde neinan, behin betiko konponketa bat izateko, eta kasu honetan, gauza desberdin bat egingo da, eta azkenean egingo dena da, errepidea puntalatu beharren eta egin dena, errepidea apur bat aldendu gehiago errekatik, ondoko lursaietik zati bat kendu egingo da, baina bai errepidea eramango da, desplazatuko da, eta uste dugu horrekin ja errekatik aldenduta, atorkizunei begira, gehiago irango duela eta behin betikoa izango dela. Orda berrirako prest, ez? Egongo litzake, ez? Apirilerako edo maiatzarako, ez? 4 hilabete, bai, maiatzerako espero dugu. Uda berrirako, ez? Mutxe gura bera, ez? Bueno. Beste gauza bat komentatu nahi nizun edo galdetu nahi nizun. Montserratzeko etxe bizitzen inguruen. Hor aurrapasuak eman dira, azken hilabete hauetan? Bai, hori da. Lehen urteko otsailean, izan genuen lehenengo bilera lakuan, etxebiza saiako arduradunekin, eta bertan adierazi ginen nola 2008 urte ingurutik mutxeratzen SR4 partzela jenteako apuratu lertzeko da azken urteetan San Juan zua egin den luzai horretan. Atxeko partera martien, ez? Gero dago, beste luzabea txakurrak egoten direna. Hori da SR3. SR4 eta SR3 orduan. Hori, zegoen sartuta bere momentuan abainoko udalak
saldu zion Eusko Jaurlaritzari eta, bueno, konbenio horretan jartzen zen, nola Eusko Jaurlaritzak egingo zituen etxebizitza sozialak luzai horretan, eta gainera ordainduko zion Abaiñoko Udalari lokaletan 400.000 euro arteko gutxora balioarekin. Bueno, pasatu dira hainbat eta hainbat urte, eta hori ez da gauzatu, ezta? Orduan, batetik, Eusko Jaurlaritzak badauka hor 400.000 euroko zor bat Abaiñoko Udalarekiko, eta aldi berean Abaiñoko Udalak badauka SR3 gaur egun txakurra den luzai hori publikoa dena, eta badaukala determinazioa, beste herri batzutan gertatzen ari den bezala, Eusko Jaurlaritzaren esku jartzeko, lagatzeko, eta horren truke, Eusko Jaurlaritzak egingo lituzke alokairu publikoko etxe bizitzak, eta gainera abadiñarrek izango lukete lehentasuna etxe bizitza horietara joateko, ezta? Orduan, bueno, guzti hori lantzeko bildu ginen otsailean, jasan nahiko bilera positibo izan zen, hor azkenan partekatu genituen helburuak eta nahiko sintonia eta linea berdinan egon ginen. Baita ere, inkluso komentatu genien nola zelaita eta mutxatx artean hor eskun batara UR6 sektore horretan, udalak nola daukan jabegoaren parte txiki bat, eta gainera 15%ko aprobetxamenduarekin, gutxi gora bera, honako ziren beste 50 etxebizitza publiko egiteko aukera, eta bai plazaratu genien, egoera hori ematen denean, Abaiñoko Udalak daukapela prestutasuna, lagatzeko Jaurlaritzari, horrek ere bai, alokairu publikoko etxeak izateko. Hortaz, labur bilduz. Hori dena aztertu genuen, beraiek buelta bat eman zioten, zehaztasunetan sartu ziren, eta urriaren bukaeran izan genuen beste bilera bat, zehazteko gauzak, ezta? Eta orduan, bilera horretan, argi utzi genuena, izan zen, epe laburrean, Eusko Jaurlaritzak redatatuko zula konbenio berritu bat, SR4 eta SR3 partzelak sartuko zituena, eta 80 etxebizitza egingo zituenak alokairu publikoan, SR4 eta SR3 partzetan. 80 partzela. 80 etxebizitza. Eta Abaiñarrek izango zutela lehentasuna. Eta, konbenioa edo itxarmen proposamen hori jasotzeko zain dago, hango zerbitzuk esan diate, arlo juridikotik eta pasatuta dagoela, eta orduan hango zuzendariak bere, biztu bonoan barriera eta bere ala emango digula. Eta orduan apur bat eskema izango litzateke, hori Abaiñoko Udaletxera ekarrita eta aztertuta, eta printzipioz, adostasuna baldin balego, gero Eusko Jaurlaritzak barne mailan 3 txosten gehigarri beharko lituzke, eta txosten bakoitzetik bestera 2 hilabeteko epea pasatzen da normalean, ezin dira paraleloa egin, baizik eta bakoitza ostean dator. Horran, hasierako aurreikuspena zen, aurtengo udarako, bai udaleko plenotik eta bai Eusko Jaurlaritzatik akordio hori sinatuta egotea, eta paraleloki, erakundeak egingo luke proiektuaren erredakzioa, badaukate lehendia proiektu bat, baina bere sasoikoa orduan, hori eguneratu beharko dute, eta gainera SR3 partzenan edifizio berri bat egin beharren, hori guztien landu behar dute, eta proiektu hori redaktatuta, izango zen esleitzea obra bera eta guzti hori. Egia esan ziguten, aurrek ustean zutela, 2027ko lehen erdian igual, lanak hasi alzirela, baina, ikusi beharko da, azkenean denbora aurrera doa, eta holakotan, zurtxaz jokatu behar da. Hala ere, importantena nire ustez da, gaudela harremanetan, sintonian, aurrera pausoak ematen ari garela, eta egingo direla azkenean etxebizitza publiko horiek, alokairuzkoak, uste dugu etxebizitzaren gaia oso garrantzitsua dela, herri guztietan eta inkesta guztietan irtetzen da, gure herrian ere bai iraiaren bukaeran egin genuen inkestan hori agertzen zen. Lehenengo kezka moduan etxebizitza. Bai, eta horregatik, importantena hori da. Eta, etxebizitzarekin jarraituko dute. Orduan, apur batean nahi dute gogoratu, legegintzaldi honetan garrantzi handia ematen ari garela etxebizitzaren alorrari, egin ditugula hainbat kontu, hildo horretatik, adibidez, lehen urtean aprobatu genuen ordenantza bat, gune batzuetako lokalak etxebizitza bilakatu ahal izateko, oraintxe lantzen ari garen plan generalean, apoan eman dugu aukera baserriak legeak izten duen topera arte manatu izatea, 4 zatira arte, egin genuen ere bai azterketa soziodemografiko bat
ikusteko bainoko bilakara desberdinak aspektu desberdinetan, baina baita ere etxebizitzarekin lotutako hainbat datu irten ziren hor. Orduan, baditu lanketa desberdinak egin da, badaukagu bai horrelantza bat alokairuko diru laguntzak ematen dituena, eta egin duguna da, bueno, ditugun egoera guzti horiek, gehi jorratzeko dauden beste batzuk, eta ikusita zel egin daukagun inguruan, bueno, egin duguna da kontratatu dugu bainoko etxebizitza plan bat egiteko aholkularitza enpresa bat. Orduan, bueno, urtarrilaren orain erdibukaeran apur bat lehenengo pausoak eman ditugu, baina gutxura 6 hilabetez luzatuko den prozedura bat izango da. Hemen nahi dena da, lehenengo diagnosi bat egin ditugun daukagun egoera mahai gainean jartzeko, eta gero, alderdi guztiekin eta erakunde eragile desberdinekin etxebizitzan mahai bat sortzea, eta gero hor diagnostitik abiatuta, ekintza plan bat egitea, datozen urtei begira, bainoko udalak zer lanketa egin behar duen zehazteko. Etxebizitzan gaian, ari gara alduguna egiten, hobetzeko egoera. Galdera bat, zu muntzarretzeko etxebizitzan inguruen ikusten duzu posible moduan lanak datorren urteko lehenengo 6 hilabetetan hastea? Nahiko zenduke, hori imaginatzen dut baietz, ez? Baina ikusten duzu posible? Ez dakiz ere esan. Egia esan, hori da plazatu izan digutena orain arte, baina holako erakundeak tartean daudenean, apur bat, pedagogia egiteko, herritarrentzako normalan udaletxek, tardatzen dute nahiko luketena edo behar dena, baino gehiago. Oraindik eta erakunde handiagoa direnean, Aldundia eta gero Jaurlaritza, hor denborak doaz askoz ere geldoago, ez da, orduan. Hori da, beraien aurreikuspena orain arte plazaratu izan digutena. Bueno, ikusi beharra behar horrela den, ojala. Gure parte dibintzat egingo dugu eta egiten ari gara aldugun guztia hori horrela izateko. Horregaitik garritu nau, Eusko Jaurlaritzak esatea data bat egotea, horregaitik garritu nau. Bueno, bai, izan zuten data bat ez da 6 hilabeteko margen bat. Posible, baina, posible. Baina hitzarmena, ja, udarako posible izango litzateke sinetuta egotea? Hori faktibleago ikusten du. Bai, udarako. Uda honetan zehar, ez da uztailean, gehien jota irailean, baina nik espero dut baiet. Bueno, eta 80 etxe bizitza izango lirakez, alokairuan, ez? Bai. Horrez. Bueno, ikusiko dugu bere, bintzet prozesua, Mikelek esan dagoen moduan, udaletxe bakoitzak bere epeak darama eta Eusko Jaurlaritzak berea baita ere, eta administrazioan gauzak astiro izaten diez, eta herritarrek nahi duten baino astirago, eta orduan Dano nahi genuke baino, nik ere bai nahi duen. Ziur nau. Bueno, hori Eusko Jaurlaritzagaz, uragaz bai hitzarmena sinatuta dagoeneko baita ere, ez? Ugaldetik babesteko trainan batiena, ez? Hori, eze bat milioi zien? 21 milioi? Ez. Zebat? Guztira lanek 6 milioi eta piko. Bai, asuntua da, nik uste dut dano dakizula, abadinon, traina matina eta astola usuak, hor badaude urperagarritasun arrisku puntu baten, franja batzuk, inkluso 10 urteko epe horretan ere bai daude, beste hainbat edo gehienak 100koan, orduan, bai dagia lehentasun bat izan behar dela bai urarentzako eta baita guretzako ere bai, herritarren segurtasuna lehenestea, ezta? Orduan, importantena gure ustez hori da, hori hobetzeko hitzarmen bat badagoela. Sinatuta dagoeneko hitzarmena? Bai. Berez, 2023an ja sinatu zen lehen akordio bat, baina gertatu izan dena da, sinatu zen horretatik gero lantzen joan garen einean, edo esastasunak pulitzen joan garen einean, ikusi dugu nola, hitzarmen horretan gauza batzuk indeterminatu gabe zeudela, ezta? Horren, hori batetik eta bestetik, gobernu aldaketa egotean, APOan, Abainoko Plan Generalean, gaur egun gobernuan gaudenen taldeon ikuspuntua apur bat aldatu da, zergaitik, lehen gobernuak esaten zuelako etxebizitzan askunde izango zela, traina matinako tren geltokitik astolara, etxebizitza berri guztiak hor kokatuko zela traina matinan, aldiz guk ikusten duguna da, traina matinan jata zeus, gaur egun zaharkituta dagoen, eta iaia aktibitaterik gabe, ez da, zer badagoen, baina aktibitate gehienak geldi dauden gune baten, traina matinan erdian,
ikusten diogu askoz ere bokazio hobea herri bezala. Hori, transformatzea, berreskuratzea, eta gune residentzial bat egitea, eta ez, beraiek plantatzen duten edo plantatzen zuten bezala, hori gure tertxiario bat edo izatea, azkenean ez du ikusten etorkizuna hori izan barrenik. Horrek bai ekarri zuen, uraren partetik zalantza bat, zeratik esaten zuten. Claro, guk lehenengo fasea, 3 fase dira, ezta? Akordioan daudena. Lehenengo fasea urak ordaindu behar zuen hasiera batean. Eta gara esaten zuten, guk lehenengo fase egiten dugunean, gune hori urperagarritasunen mantxatik entzen dugu, orduan ja horre etxebizitzak egin aldira, eta gero udalak, igual urrengo fasetan ez du aportatzen bere dirua. Zatik ja etxebizitza alorretik lortu du bere helburua, baina, klaro, uran ere bai egon da zuzendari aldaketa. Orduan, prozesu honetan, hitz egin dugu asko, eta orduan, azkenan heldu gara akordio berri batera, akordio berri hori 2025ko udaberrian sinatu genuen, ja laster urtebete beteko da, eta gainera, ja lizitazio prozesuan dago, obra bera, eta esan zuten ara, abenduaren 13an zen azken eguna enpresek beraien eskaintzak registratzeko, eta egongo dira hor uraren kontratazio maila gaztertzen eta espero du laster esleituta gota. Esleitu dena zer da? Lehenengo fasea egiteko obrak. Obrak? Bai. Lehenengo fasean egiteko obrak. Hori da. Gutxi gora urtebeteko iraupena izango dira, eta obrak horrek izango dira, gutxi gora, 4 bidetatik edo, eroskira duan errekaren parte horretan, egingo da, alibadero bat bezala. Hori da lehenengo fasean? Bai, hori da, orduan. Lehen urtean sinatu denuen akordio berritu honetan, nik uste dute importantean nabarmentzea, aldaketa batzu badaudela. Lehenengo eta behin, lehenengo fasea urak ordaindu behar zuen 1.706.000 euro balio zuen hasieran, baina gero denbora gaurrera irala, 2,1 milioi balio zuen 400.000 euro gehiago, ezta? Eta, claro, lehenengo zuzenak esaten zigun guk ere bai ordaindu behar genuela, eta sobrekostea udalak ordaindu behar zuela. Negozaketa berrietan, ez da horrela gertatu. Zehaztu dugu, edozein fasetan sobrekostua baldin badauda, ordainduko duela erakunde bakoitzak parte hartzen duen proportzioan. Hau da, lehenengoan 100% beraiek ordaintzen bazuten, beraiek 100% ordainduko dute sobrekosta. Beste 2 fasetan, hor erdibana egingo dugu. Berez hasieran zegoen, bakoitzak erdia pagatuko zuela, orduan sobrekostak ere bai erdibana. Hori izan da, zehaztasun bat lortu duguna akordio berrian. Beste gauza importante bat, hau termino ekonomikotan, lehengo hitzarmenean, eremu desberdinak transformatzen direnean, hor, karga urbanistikoa jartzen dira, ezta? Gauran kalkuluen arabera, jarriko zinen 3 milioi euro karga urbanistikoetan. Eta lehengo konbenioak esaten zuen, erakunde bakoitzak erdia jasoko zuela. 1,5 milioi eta 1,5 milioi. Guk esaten genuen, azkenean Abadiñoko udala bere kompetentzia orain arteko legean arabera ez dela urperagarritasunak kentzea. Azkenean akordio sortu zen, urak esaten zuelako urperagarritasunak kentzen dudan heinean, zuk izango dituzuz egune batzuk aporekin garatu aldituzuna, orduan zuk ere bai aportatu beharko zenuke zerbait. Orduan, guk esaten duguna da, karga urbanistikoak behintzat, etorra ditezela udaletxera entzako. Orduan, hori negoziatu genuen, eta lehengo goratik, horrengo gora izango da, Abadiñoko udala jasoko dituela 3 milioi horiek integramente. Karga urbanistiko guztiak udalarentzako izango zela. Hau da, lehen 1,5 milioi jasoko genuke karga urbanistikotan, orain 3 milioi jasoko ditugu. Eta hori oso garrantzitsua da Abadiñoko udalarentzako, zatik, hor, 2. eta 3. fasean, Abadiñoko udalak ordaindu behar du, 2. fasean, 1,5 milioi. Ordaindu behar dau? Bai, 1,5 milioi udalak eta 1,5 milioi urak, eta 3. fase baten, Abadiñoko udalak ordaindu behar dau 8 milioi, eta beste 8 milioi urak, ezta? Horren, klaro, Abadiñoko udalak ez ditu olako rekurtso ekonomiko hain handiak, erra horretako obrak egiteko, orduan, bintzat, karga urbanistiko horren bidez, lortzen dugu, ekonomikoki, hobeto izatea gora, Abadiñoko udalarentzat, eta konbenio aldatu zen termino horietan, zehaztasun gehiago, Abadiñoentzako egoera ekonomiko hobe bat, orduan, barregatik lehen urteko udaberrian, hori argitatu genuen, posible dela akordioarekin. Eta
posi gaude, jarraitu delako lankidetzan urarekin, eta orain momentu honetan, lehenengo faseko obrak esleituko direlako berala, eta... Aurten hasiko diez, imaginatzen dut, ez? Espero dugu da berrian obrak astea, eta urte tirango dute. Bigarren fasekoek non zetratzen diez? Daude bi gune, batetik izango zen Trainapaduratik Lebariora, eta beste fasea da Astolan. Bi fase hori daude. Bigarren fasea eta hirugarren fasea baita ere esan ziguten aldatu aldugula ordena, orduan, joan gora ikusten zinan egoera, eta hori datozen urtetan garatuko dugu. Imaginatzen dut, terpea neko luzea izango dizela, ez? Azkenako itxarmenak legez 4 urtekoak izaten dira, baina, realistak izan da, 3 faseak, proiektuak, espropiazioak, esleipenak, guzti hori 4 urtetan egitea, ez da oso realista, ez? Baina, orduan hitz egin dugu, gero renovatu egiten dela akordioa, eta, aspektu horretatik ezen, mugarik egongo. Hori ikusi noan, nik lehen esan dizute 21 milioi, baina konfunditaz 2,1 milioi jartzen dagoela urako webgunean. 2,1, 21 esan dut, baina 2,1 milioi ziren lehenengo faseko obrak. Esleipena, lizitazioa izango da, lehenengo 6 hilabetetan, edo dena delakoa, ez da? Izan daiteke, ez? Imaginatzen dut, esleitzeko lan horiek imaginatzen dute izango dela lan luzia, ez? Ez, lehen esan duguna. Aurretik eskaintza egiten zen, perfil del kontratantera. Abenduaren 13an esan azkenengo epea eskaintzak egiteko, orain ari da teknikoki baloratzen, eta hori, kontratazio mailak ebatziko du, zein enpresa den. Eta ja, hori laster izango da, eta jakiten duguna zein enpresa den, ero egin behar da replanteoa eta guzti hori, badaude pen batzuk, baina, nik uste 3 hilabete barro logikoa izango zela astea. Martxan astea, oso ondo. Bueno, han ja trainan matienan gaudela, bertan geldituko gara. Galdetu nahi dutzut, gaur jakin izan dugu baita ere, aldaketaren bat egongo dala, Nazional 6 errepidean, hor arazoren bat edo keskaren bat zegoelako, edo eskari bat zegoelako, hor bus geltokian dauzen lekuan, Nazional 6 errepidean, laubideta inguruan, ez? Hor bebai irtenbide batera heldu zarie, diputaziogaz, okeres banago, ez? Bizkaiko Foru Aldundiagaz baita ere, hor zozer konpondu alizateko, ez? Izaten duzu moduan, justo traina matien angun horretan laubidetan, lekitu autobusa eta bereziki hartzen den leku horretan, da Foru Aldundiaren errepide bat, Foru Aldundiaren garraio sistemaren baitan, eta tunel bat dago, batetik bezera joateko, baina tunel horrek ez ditu irisgarritasun baldintza betetzen. Eta historikoki, eskaera bat izan da, oso tarna eta erabiltzaileena, hor nola baiteko konponbide bat egon behar zela. Eta, bazegoenen proiektu bat lehendik eginda, baina guk aprobetxatu dugu, beste motibatu gaitik, lehen urteko txaiaen bildu ginen Aldundiko mugikortasun diputatuarekin, eta plazatu genizkion hainbat egoera desberdin, mutxatzeko bus geltokian zeratik izan geratzen bilua da autobusa, eta era horretako gauza desberdinak, eta horietako bat izan zen nago, Hostal San Blasekoa. Horrezan ziguten, erantzun formalean, azpiegiturak sailaren baitan dagoela gune horren kudeaketa, orduan azpiegitura sailaren egin eskaria uztailean. Eta orain dela gitzi, urtarriaren hasieran, iritsi zaigun ebazpena esanez, aztertu dutela egoera, beraiek bai dutela kompetentzia edo ardura bai gune horren irisgarritasuna hobetzeko, orduan hainbat azterketa egin dituzte, egia esan tunelaren gaia gaur egun segurtasunagaitik eta beste konotazio batzugaitik saiatzen dira ekiditzen, eta hortaz trafiko azterketak egin da, plazatu dutena izan da soluzio bat, zeinetan laubietako blokei pegatuta durbilen dagoen autobus geltoki horretatik, espaloi bat eginda, eta gero, errepidea zerkatuko duen zebrabide bat eginda semaforizatutako zebrabide batekin, emango zen soluzioa irisgarritasunari. Orduan, horra aipatzen dena da, erakunde bakoitzak, egin beharko diola aurre, bere kompetentzian baitan sartzen diren lanei. Horrek esan nahi duena da, Abagainoko udalaren kompetentzia dela, rampa sistema batekin laubidetatik bus geltokira iristea,
bus geltokitik espaloi bat egitea, hor ikusi beharko da nola enkajatzen den, itxi beharko delako errepide ondoko hartzena, eta orduan, igual, ondoan dagoenen jardin horretan igual, egin beharko den, aplanatu, eta egin 2 metroko eskilera bat, zebrabidea pasatuta, beste 2 metroko espaloi bat, beste bus geltokira joateko. Hori da soluzioa, eta gutxi gara zenbakitara ekarrita, bere zenbaki batzuk eman ziztuten, baina guk kontsultatu dugu Abainoko udalak batzutan lan egiten duen kontsultoria batekin, arkitektura batekin, eta zein deguna da, berak uste duela, kalkulatzen duela lan udalak igual ordaindu beharko lukela 280.000 eurotan kokatuko zela, eta Aldundiak ordainduko duena izango da berez errepideari dagokiona, eta da zebrabidea, semaforoak egitea eta elektrizitatea ematea, argiztapena eta hori. Eta hori igual, ez da 60.000 euro ingurukoa izango zen balioa. Orduan, Abainoko udaletik egin duguna da, ja gaur bertan eman diete agindua teknikariei kontratazio hori egiteko, hau da, beraiek aitatu dituzten termino berri horietan proiektu bat idazteko. Horrek zehaztuko duz zenbat iruden benetan proiektua daukan kostua, eta gero baloratu beharko dugu udal barruan, ditugun gauza honetan errokontoia badaude esleituta beste obra batzuterako, baina bai dagia erremanente bat badaukagula eta likidazioa txaiaren bukaeran egingo dela, lehen urtekoa, hor ikusiko zenbat diru geratzen den, eta orduan ikusi beharko ditugu, zelako obra ditugun jalendik oinarrizkoa direna baino dentzako aurreikusita, eta aber nolan kanjatu alden, aber posible den aurten egitea, horren urtean, hori momentu honetan ezin dizut zehaztu noiz izango den. Ez dakizu ondozko izan daiteken, ez? Espero dugu epe labur ertain baten izatea, baina data bat momentu honetan ez nago esateko moduan. Semaforoak botoiak hasi izango lirakez, horretan daude moduan, ez? Eskatzeko... Horren soluzioa da, batetik, jokatu behar da rotondatik distantzia batera, horrek kalkulu batzuk egin dituzte, zelako erretentzia sortzen diren trafikoaren abera, eta horregatik zebrabidea ez dago justo autobus geltokiaren parean, baina horrela da segurtasuna gaitik. Eta hori da, nahi dena da, trafikoan gitxi afektatu, ekidinalik eta gien erretentziak, eta horregatik bakarrik egongo da jenteak eskatzen duena. Eskatzen duenean, ez? Bueno. Trainan baitere, otagaz. Ota dagoen moduan geldituko daia, posik zaude ja gelditu den moduan, herritarrak bebai posi daude gelditu izan den moduan, esperientzia piloto eta izan den eta gero. Bai, nik uste nahiko era positiboan baloratzen dugu laguk, eta herritarrek ere bai, irailaren bukaeran egin nuen inkestan horrela dira zizuten. Eta, azken bian, bi helburu nagusi bete nahi genituen, eta zen batetik, historikoa den Traina Matinako auzunean dagoen aparkaleku gabezi horri aurre egitea, edo hobetzea bintzat egoera egunekotasunean horra aparkatzen dutenen txako, eta aldi berean ez eragitea negatiboki komertzio eta hostalariei, eta inkluso albazen, inkluso hobetzea, ez da, beraien egoera. Eta horretarako, bi urteko prozesu bat izan da gutxera bera, igual bai da egia, azkenengo hibetetan nabaritu izan dela eta egin direla lanak, baina aurreko lan bat badauka, eta handela bi urte gutxera kontratatu genuen enpresa bat, aztertzeko bertako auzoko Traina Matinako aparkalekuak, pribatuak, lurrazio zeudenak, publikoak, zelako demanda zegoen, eta guzti hori, ezta. Eta horri irten ziren datu batzuk, baita ere egin bilera irekiak herritarrekin, hainbat bilera egin genituen komertzio eta ostalarekin, eta baita ere udal talde desberdinak. Eta hor azkenean egin genuena izan zen, diseinu bat. Eta diseinu horretan azkenean pentsatu zena izan zen. Gune batzuk, egoiliarrentzako bakarrik izango ziren gune batzuk. Eta baita ere, ota gune berriak sortuko genituen, eta inkluso ota modu desberdinak ere bai, flexibleak izateko eta egoera desberdinei aurre egiteko. Jarri genuen martxan, proba pilotu bat abiatu genuen, eta proba pilotu horretan, inbertu genuen, makina gehiago ipini genituen, software berri bat, eta aldi berean jarraipena egiteko, matrikulak irakurtzeko eta prozesatzeko gailu berriak ipini genituen, eta, iraiaren erdialdean edo bukaran, jaso genituen datu desberdinak,
eta, bueno, badatuek esaten digute gutxi bera, aparkatzen dutenen, egoiliarrentzako egunetan, aparkatzen duten 130 inguru dira, traina matinan erroldatutako ibilgailuak ez daukatena garajerik. Gero, 150 artean, traina matinakoak garaja daukatenak, baina, bueno, hala ere, kalean aparkatzen dutenak. 150 inguru beste oso batzutako abaginarrak, eta gero, kanpotik aparkatzen dutenek berez ez daukate baimenik, ez baldin bada, zaintza lanen gaitik edo era akreditatu baten, joaten direnak nahiz eta traina matinan ez errolatu dagoen beraien ibilgailuak, edo, bueno, besteak, direktamente, ez dutenak errespetatu egoiliarren gunean, baina bai da egia, oso gitxi izan direla holako ez betetzeak. Eta, bueno, egin genuen proba hori, baita ere egin genuen inkesta, esan dudan moduan, eta hor inkestan, bueno, argia adierazten zuten herritarrek, 60%ak egoki edo oso egoki ikusten zuten neurria, eta 23% bakarrik ikusten zuten desegoki edo oso desegoki. Orduan, bueno, kalkuluak, numeroak horrela ikusita, uste dugu, erabaki zuzena izen zela. Eta gainera, hartu genituen egin gulelako, jentearentzako delako bilera ireki bat, datu guztiak eta ondori guztiak azalduz, ekarpen batzuk jaso genituen, eta bat izan zen, gune ota berdean, traina txosten, gertatzen zen arratsaldetan, askotan nahiko gutxik egoten zela, eta aldiz, bertako bizilagunek, edo inguruko bizilagunek, jasaten zen, da hau erdi gutxik eta nik ezin dut aparkatu, ezta? Orduan egin genuen ajust bat, eta izan zen gune horretan, ordu bat herritatik aurrera egoiliarrek aparkatu aldutela libre. Kanpotik datozenak ota bardin, baina bertakoek libre. Orduan, orain askoz beto doa zentzun horretan. Eta gero jarraipena egiteko ere bai, eta esan genuen, pegatina ipini behar dena ikusteko moduan. Jarraipena egiteko hau da etxainena, eta gero bai, pedagogia bai emateko, zatik, jende batek uste zuen hasieran esen ez derrigorrezkoa, ikusten dituzten kotxeak pegatinari gabe, eta esaten zuen, joa, komen dator pio al kotxe baimenik gabe, eta ez dago kontrolek, eta esen hori, lo único, esen ez derrigorrezkoa, batzuk ez duten nahi jarri, eta apurate horrela joan da, eta uste dugu, orain, badakigu ez dela soluzio definitiboa, azkenan egin duguna delako bakarrik daukagun espazioa, hobeto edo beste baten kudatu, baina argi daukaguna da, aparkaleku berri bat behar dela trainen batienan, daukagu proiektu bat, gaur egun barrakak eta ipintzen diren zubibitarteko aparkaleku horren parez pare, zubibitarteko eremu horretan, beste aparkaleku bat egiteko 110 plazakoa, 400.000 euro inguru baliko dituena. Ze lursaian? Durangotik trainen batienan etortzen bazara. Madalena enpresaren inguruan? Bai, hori da. Lursai horretan? Gaur aparkalekuaren parez pare dagoen. Parez pare. Gainera, apoan, plan generalean, zonalde hori daukagu sistema general bezala ipinita aparkalekuak egoteko, orduan, esan daigun dagoela ja apoaren sintonian. Hor ikusita dagoela hor egiten. Horregatik horrek ekartzen du, lursaia pribatua dira, baina ari gara negoziatzen jabekin, egiteko zesión anticipada deitzen dena, eta printzipioz ondo doaz konbertsazioa, ez dago ezer sinatuta, baina ondo doaz. Eta bestetik urari uztailan bidali genien baimena hor egin alizateko aparkalekoa, eta ez dugu jaso txosten oraindik orduan, espero dugu laster gai hauek desblokeatzea eta ondo bidean egin alizatea aparkaleku hori. Osa, printzipioz lehen egitea da asmoa? Bai. Lehen aldenean, baina bai, esleitu beharko ziren obrak, eta gero obrak egin, baina helburu hori litzateke. 110 plaza, bai ez hor. Bai. Bueno, este asunto bat, Gerediagako asuntoa, no se joteko asmoa dauka, edo zelan dago hitzarmena, sinatuta dago, Gerediaga hitzarmena sinatuta dago, eta badakizu nosko joan aldan Gerediaga traina batenara, baita ere? Bai, hori da, urtea bukatu aurretik, ja plenotik pasatu zen hitzarmenaren sinadura, eta gero, sinatu genuen hitzarmena, orduan, beraiei badaukate giltzak eta dana dituzte horrelan egiteko. Orain egiten ari direna da proiektuaren idazketa, jakiteko zehatz-mehatz, konstruktiboki elementuak eta non doazen. Eta hori bukatzen dutenan, Abaiñoko udalean eskatu beharko dute obrak egiteko lizentzia, eta egingo dute. Orduan, oraindik
hori martxan ikusi arte, pues faltako da. Ze izango da, artxiboko bulego bat moduen, edo ze izango da Bai, a ber, helburua? daukagu traina matinan, esan dugun traina rota auzoan, Bai. Karburibaren ondoan dauden egin diren azkenengo etxetan hor, abainuko dela baditu bi lokal, bakoitzak 300 metro karratu dituena. 300? Bai, orduan, horietako batean kokatuko da hori, orduan izango da batetik artxiboa, bestetik ongo da gune bat positibulgaziorako eta horrela, beste gune bat gaur egun dauden argazkiak digitalizatzeko, eta gero egongo dira bulegoak bai langileak lan egiteko. Azkenean, lehen urtean, urte bukaran edo, lehen urtean 2025ko hasieran, ikusi zituen gero elkartekoek, beraien artxibategia eta beraien jarrura egiteko, orduan zituzten bulegoak eta ziren nahikoak, eta eskualdeko herri eskatu ziten, badagoen lokalik, itxarmen baten bidez lagatzeko, gero beraiek itxarmenaren arabera, beraiek egiten dituzten lan guztiak, hartzen dute lokal bat dagoela adreiluekin bakarrik instalazio egin gabe, eta, kasu honetan 25 urterako itxarmen bat egin dugu, bereek egingo dute dana, eta gero 25 urte bukatzen den, ikusiko da, jarraitu nahi duten edo, baina, berez obrata beraiek Eitzen da bez. Bai, hemen, bai. Ulertu izan zenduzen kritikak, beste alderdi politikoen kritikak, zelan jaso zenduzen zuk, alkate moduan? Bai, hemen uste dut momentu hona dela saltzeko apur bat, datuekin, datu objektiboekin zein den testu ingurua, eta gero, asuntoa da. Gu jaso genuenean eskari hori, lehen urteko, ez dakitu da berri inguruan edo, esan genuen, guretzako Gereaga elkarteak, eta nik uste dut hemen danok egon gorela ados, Gereaga elkarteak egiten duen lana, historikoki egin duen lana, aipagarria dela, 1975 urtetik ja, hainbat eta hainbat gauza bizituzten, eskualdeko ondare materiala eta imateriala jorratzeko, Durangako azoka, oso famatu den azoka, beraiek koidatu izan dute, adibidez, Abainoko udalarekin orain ari dira Abainoko memoria historikoa lantzen ere bai, daukatek sekulako artxibategia, adibidez, Mendiolako eskolaren 100. urte hurrena, beraiek material asko daukate. Orain ari gara lantzen, Traina Matinako, gaur egun jubilatu dauden gune horretan lehen Traina Matinako eskola izan zen. Eta 25-26 ikasturtean, 26-27 ikasturtean, 100. urte hurrena, ospatzeko jardurak eta egingo dituzte orain ari dira antolatzen, eta seguru artxibategi horretatik ere bai, gauza hartu beharko dituztela orduan. Lehenago eta behin da hori, balioan jartzea Geriagaren hori. Orduan, uste genuen herri bezala, positiboa zela guretzako horrelako gune bat izatea, eskualde bezala herri bezala, eta gero bertan izatea. Eta gero esan genuen, eta hori posible da, badinon badaukagu aukerarik horretarako. Ze lokal dira baliagarriak horretarako. Eta hemen nagusiki, bi gune ziren balio zutena. Traina Matinako, Traina Rotako gune hori, eta zelaietan txanporta kulturatxeko, non jabat oso handia dena ere bai. Eta hemen daude bi gauza, batetik. Zelaietako txanportako atxeko lokal hori, ari gara Osakidetzarekin lantzen, itxarmen bat edo lanketa bat, zatik zelaietako osasun zentroa txiki geratu da. Kasu honetan gertatzen ari da, beste lekuetan gertatzen ez dena. Mediku nahikoa dagoela, baina ez dagoela espaziorik. Orduan, mutxatzera bizitzen joan da jente asko, joan behar da Traina Matinako kontsultara, ezin da joan zelaietara, ezin du hartatu medikuak. Mediku berdinak hartatu behar du Traina Matina. Eta gainera, apoaren bidez, esan dugu, laro etxebizitza berri mutxatzen, gehi URS-en gehiago, biztanle gehiago gongo dira, behar dugu zentro handiago bat, eta behar dugu espazio bat horretarako. Abainoko udalak prestutasuna dirazi du, gune hori erabiltzeko horretarako. Eta horre ere bai, alderdi guztiak orain arte, adostasunekin egin dugu. Beste gauza da, Osakidetzak manejatzen dituen eta landu ditugun presupuestoekin, gutxera obrak balio duela igual 7.000 euro, eta Osakidetzako igual lehentasunetan ez dagoela, eta hori negoziatu beharko dugu beraiekin, baina, epe ertain batera behintzat, gune hori horretako ikusten dugu. Eta Traina Matinakoak, basokan bokazio posible bat ez, eta Eusko Jaurlaritzarekin, etxebizitzarekin itxein genuenean, etxebizitza dotazionalen gaia, ez da. Eta, esan zuten, etxebizitza dotazionalak izateko, ezaugarri batzuk izan behar dituzten lokale, baina ikusi beharko da, ez da. Kontua da, batetik,
eta hori importanteena. Eremu hori kokatzen da 100 urteko urperagarritasun eremuan. Errekonduan dagoelako. Horrek kotan kontua da bai. Ez daukazetan, errekonduan Ostal Sanblas ere bai dago adibidez, igual ez da, da kota kontua da. Baina, asuntoa da, azkenean, 100 urteko urperagarritasun zelai horretan baldin badago, hor, bajoetan ezin da bizitarik egin. Igual jardueraren batzuk bai, baina jentea lo egiteko gune bezala ez. Bai, orduan. Gaur egun horrela dago, uraren lehenengo fasa egiten denean ere bai, gune hori jarraituko izaten 100 urteko urperagarritasun mantza horren baitan. Orduan, egin barko dira fase gehiago urarekin daukan komio horretan, oza, hainbat urte pasatu barko dira, izateko uraren ikuspuntutik posible hor etxebizitzak egitea. Eta gero aldi beran dago beste faktor importante bat, guk aurre ikusten genuen eta ikusten genuen eta zen. Eusko Jaurlaritzak gaur egun, ari da jasotzen udaletxe pilo batetako lursail publikoak, etxebizitza publikoak kudeatzeko. Eta abadeinon mutxatzen ere bai, bajoak seguramente etxebizitza dutasenak izango dira. Eusko Jaurlaritzak izango du kapazitate, bai, pertsonal baliabideak, bai, ekonomikoak, Euskadi guztian hori dana egiteko eta mutxagatzen eta matean, ez dugu ikusten oso realista denik. Eta hala ere, egora hori ematen denerako, apoaren bidez, hor tren ematenako tren geltokian ondoan, hor parte baten, hor bai egingo dira etxebizitza batzuk. Horko bajuetan ere bai, egin alko ziren, ez orduan. Ikusten genuen, guzti hori ikusita, erreala da, hor ezer egitea, esan ez, etxebizitza dotasunak egingo ditugula hor, ez da realista, hori ez da egia. Orduan, ikusten genuen, egin zirenetik beti egon dira utzik. Egon dira beti egitasmo asko bueltaka, baina gero errealitaten ez da bat ere ez egin. Etxebizitza dotasunak egitearen asuntoak ez da bideragarria gaur egun, eta izatekotan izango da oso epe luzera. Eta gainera, lokal bat izango da, beste lokal bat daukagu, baina behar baditu egoera edo gauza egiteko. Eta gainera gogoratu behar dugu, train ematean badaukagula Pinoko lokalak ere bai, dago lagune bat, behar duena reforma bat, orduan. Gauza guzti hori amai gaian izan da, esaten genuen, guretzako aukerarik errealena eta honena bai honentzako da, erabiltza gune hori, Gehi Elkartea bezalako erakunde bat egoteko. Eta uste dut, deno daukagu gogoa etxebizitza dotazionalak izateko gure herrian, baina realistak izan behar gara, eta ikusi behar dugu, legediak esaten duen, eta zintzuk diren aukera errealak, eta horren arabera erabakiak hartu, zen ditu egin gazteluak egiten, eta gero azkenean ez egin ez da. Apur bat, hori atestu inguru arduan, kasu horretan, bai da egia, iritsi desberdinak egon zirela, bai esan zuten egin baten prozesu oso askar egin zela, hori berez ez da horrela, ustailean ja batzorde baten landu zen, irailean beste batzorde baten landu zen, iraileko plenora eraman zen, espedientea, tramitazioa, kudeaketa hasteko mandatua plenotik, beste hilabete bat egon zen udal barruan txostenak eta egiten juridikoak, ekonomikoak, urbanistikoak eta bar, eta guzti horren ondoren bozkatu zen berriro orduan. Ez da izan goizetik gauera etorri den gauza, baizik eta hainbat hilabetez egon dena udaletxean. Bueno, nosko salduko dabe, ondino baimen eskute behar dabe, proiektu erkaustu behar dabe, baimena eskatu eta guzti hori, ez? Baina, aurten ja sartu ala izango ziren, bai, gote zeian bai. Azian ez da gure esku, beraiek, ez dakit zerrin bora duten, bai hori da. Badaukate epe bat ipinita, ez dakit buruz orain, epe bat ipinita, zeinetan epe horren barruen jarduera hasi behar duten, zekau, itxarmen bat sinatzen dut, eta 25 urterako eta ez du bali egotea 3 urte gutxik. Orduan, plazo razonable batzu daude, eta ari dira lanean, orduan, beraien ritmoa beharko dute, eta zabaltzen denean, ondo torria esan. Bueno, Mikel, eskertzen dutzute hemen egon izana, lehenengo gogoratu Sanblasak datozela, 3an izango diezela, programazio luzea, desberdina izango da, aurten desberdina, beste urte batzute bai gertatu izan da, desberdina izan dela, eta horrengo izango da hobe haue edo... Aurtengo izango da... Hobe haue. Hobe haue, ez dakit, oso ona, seguro. Ona, seguro. Bueno, Mikel, eskerrik asko, hemen egotagaitik, Durangaldeko telebistan egotagaitik, eta beste baten hemen gomendatuko zaitugu baita ere beste gai batzu eta hitz egiteko baita ere. Eskerrik asko, Mikel. Eskerrik asko zuri, eta zure bai gonbidatuta zauzia. Jongo gara, hane hongo gara, lehenengo ordutik gainera, hane hongo gara, martitzena gainera. Eskerrik asko, Mikel, erbarte. Zui ere esker mila eta horrenkor arte izango da.